ongi etorriak Cyborg Clip saio berrira. Norbait zoriondu edota agurtu nahi duzula? Herrietako kaleetan zehar, ibiliko gara zorionak saltzan, jartzen jentearen artean. Hurbildu zaitez eta hartzazu parte! Allo? A ber, allo? Allo? Hemen ez da oinorre. Allo? Aloe vera, aloe vera, aloe vera. Ai ama, Jesus, Maria eta Jose, beti jan eta beti goze. Kaixo hemen gaude, bai guztiok. Bueno, badakizue, Cyborg Clip saioa ari garela egiten eta zorionak saltza batean ibiliko garela. Non, Gernika Lumoko Merkatu Plaza eta bere ingurunetan gaur azten gara. Gaur aztelena, goizoko 8:30 baldin badira, ongi etorriak, ongi iratzarriak, eguerdiko 12:30 baldin badira, sukaldean baldin bazabiltza, gizon zein emakume, janerido jateko gozoa prestau, seme alaba gatoz ikastetzetik eta, Jesus! Eta eberdiko arratzaldeko barkatu 4:00 baldin badira, hor izango gaituzue, eta 8:30 baldin badira, arratzaldeko 8:30 ere hemen izango gaituzue. Bueno, zorionak saltzan, gaur zer saltzetan joaten garen, sartzen garen, eta honekin dagizuela! Bueno, hemen gaude, Andra batekin, Gernika Lumoko plaza honetan. Kaixo, zer moduz egunon? Muy buenos días. Bai. Olentzerok zuri zer uste duzu ekarriko dizula? ¿Qué crees que te va a traer Olentzero? Nada. Nada, pero ¿por qué, señora? No lo sé, porque a mí nunca me trae nada. Nunca te trajo nada, los Reyes Magos. Eres más de los Reyes Magos. Sí, pero tampoco me trae nada. Tampoco te trae nada. Bueno, me imagino que nik uste dut, ibilubaren bat, seme alabaren bat edo norbaita zorionagorrak botateko badituzula. Creo que alguien ya tienes para felicitar, ¿no? Hija, hijo. Tengo hijos y tengo nietos. Bueno, ¿y cómo se llaman? Pues Isidro, se llama Alfredo, y Roberto, ya le conoces tú, el marido de ellos, de Ichazo. Ichazo, la que bailaba contigo con la FM. Vale. Pues entonces les felicitamos a Ichazo, a Roberto, claro, y a... Alfredo y Isi. Alfredo y a Isi. Por lo tanto, pues para ellos, bereientzako urrengo abestia, Cyborgen, Cyborg Show abestia.
kaixo, zer moduz? Arratzaldeon, ez egunon, edo gabon, zer da? Egoza isilik. Isiltzera, sakatuzte, bai, lasai, bai, galdera bat egin bitxuz, galderatxu bet, zer eskatutzazu olentzer horion gortien? Osasun eta bakie. Zeutzako? Bai. Anontzako, bai? Danentzako. Anontzako darto, da zeure izena zein jeba? Fatima. Timotea. Hortik ez, txibedoz tieman txiba. Zila lo bere izena? Timotea. Timotea, pentsio Fatima dela, bueno, bai. Timo, galderatxu bete bitxute. Olentzer hori eta erregiri zer eskatuko txezue? Eso es. Del rey Borbón, a los otros reyes. Osasun eta bakie. Ozazun nahi bakea. Bueno, oin bai, oin jatzantzak aparte, bromak aparte. Nik oinizto beste bihartzu. Esto zule, dino besterik ez deuela bierra zebe. Galderatxuet, Fatima, barkatu, Timotea. Joselu anaiaken Anselma abesti jesetzen duzu? Ai, Anselma, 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 anderetzo lastana. Ai, Timo, baina, gauzetxuet eta azkena. Zure seme-alabak, bilobak, gizona... Semebi. Bada baino ez digo boak, zer moduen. Oie, eskerrik asko, jairu gara. Eta bereientzako, ai, Anselma. Bizer arteko da, bizer. Perfecto. Timo, bereientzako, semientzako, ai, Anselma, Joselo nahiak. Bai, eta zure izena zein jeba? Lole. Bueno, Loli, momentuz, Joselu anaiak Timotearen semientzako. Aurrera! Duzun gizon ospensua naizena, baita entzuti hori ez dala ona. Historiarekin naizelako azkarrera, asko ekartzen dituen gizona. Baina badatik trebetasun hori dela, bizitzaren sorteak niri ebona. Baita ere tirokaturik ez dutela, postuke zure bihotzaren sakona. Anselma, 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 anderetxo lastana, hurbiltzeko zure gana, egingo dutan dudana. Maikotzaren gogo barruan jaiotzen da, ezin erosi ez da saldo aldera. Indarkerik guztiak baliatu arren, ebatziritan datutzen ez duena. Horregaitik gizon gogorran izan arren, eskaintzailea pandator zure gana. Zu bakarrit zaratan ere bihotzaren, nahi eta bozat betetzen dituztena. Anselma, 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 anderetxo lastana, hurbiltzeko zure gana, egingo dutan dudana. Duzun gizon ospensua naizena, baita entzuti hori ez dala ona. Historiarekin naizelako azkarrera, asko ikartzen dituen gizona. Baina badatik trebetasun hori dela, bizitzaren sorteak niri emona. Baita ere tirokaturik ez dutela, postuke zure bihotzaren sakona. Anselma, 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 anderetxo lastana, hurbiltzeko zure gana, egingo dutan dudana. Ai, Anselma, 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 anderetxo lastana, hurbiltzeko zure gana, egingo dutan dudana. Ai,
Ai, lobientzako, Loli. Bai. Solo por esto con el camión, menudo chollo tienes tú. Menudo chollo, pero a base de trabajo y sudor y lágrimas. Sí. ¿Qué te parece si le dedicamos a Loli, para sus nietos, la canción de Mosutsuek de Gosategui? ¿A quién? A los nietos de Loli. ¿Qué Loli es esa? Se ha ido por ahí. Ah. Bueno, besterik gabe, Loli, zuretzako, zure bilobentzako, Mosutsuek Gosategirekin goaz. Emoiztasuz musutxue, maitie, hartu isu burxu, guztixe, eroa isu bixoz, tristie, zure bixotzarekin. Emoiztazu portxue, sorgine, atetxu baten, berdine, begitxu gorrixen, samine, sendatu isu nirekin. Oinakoz gabien, berbak irratien, bero pixka bat gure neuken. Berba isu bajutxu, eskuen elduxu, ez utzi lastanik eiteke. Gero esnatzien, lagaixu etzien, zure marrubi usaintxue. Ta ez eixu pentsa, ez dela erreza, gauza politxe pentsatzie. Emoiztasuz musutxue, maitie, hartu isu duxu, guztixe, eroa isu bixot, tristie, zure bixotzarekin. Emoiztazu portxue, sorgine, atetxu baten, berdine, begitxu gorixen, samine, sendatu isu nirekin. Gero esnatzien, lagaixu etzien, zure marrugi usaintxue. Ta ez eixu pentsa, ez dela erreza, gauza politxe pentsatzie. Emoiztasuz musutxue, maitie, hartu isu duxu, guztixe, eroa isu bixoz, tristie, zure bixotzarekin. Emoiztazu portxue, sorgine, atetxu baten, berdine, begitxu gorrixen, samine, sendatu isu nirekin. Handratzue, preguntetzu beten bitxut ba. Preguntetzu beten handratzuen bitxut ba. Preguntetzu beten bitxat Andrieri. Andrie? Kaixo, egunon? Egunon. Oizmendi telebista ezagutzen duzu? Bai. Apurtxu bet. Oizmendi telebista ezagutzen duzu, bai, apur bet. Eta bera, fium, ospan jau. Bueno, zer egingo diogu ba bizia horrelakoa da. Urrengo abestia, laizter batean, suma izango da, bendetarena, baina horretarako aukeratu behar dugu norbait. Opa! Ai, ma despeinau, bai, hileak
ondo apainduta nitxuen, baina, orain bai, ez da guapo aldago, bai? A ber. Bai, orain bai. Bueno, hemen gaude, jarraitzen dugu. Torri lastana, torri! Preguntetxu bete mitxu zure margoanak, zure margoan preguntetxu bet. Bai, beha nire eskertera jarri bizara nire eskuino obiedata. Ole! Berben bigu. Berben bigu. Kuadro batzuk edekotaz lanzaltzeko. Bai. Da pentsetan lau zuzara uste ikustetu telebistan, da lanetan. Da pentsot, komisioa mongotxetela. Komisioa mongoztazu, zenbatekoa. Aizu, bueno, hemen gaude, grabaketa lanak egiten, Oizmendirako kabliaz, kontuz, Zure izena zein baina? Niri Rosa. Rosa, eta zertara dediketa zara? Etxeko lanak, eta pultsu eta eskulera, da gero margoztu itxen dugu. Margoztu itxen dugu, eta nik zindagizuet, Rosaren margoak dirala oso realistak, oso politxek, Ez da, Holanda ez da. Guk gainera dibujo nibili ginen juntuan, ondala, 20 piku urte edo. Bai. Luis Iriondo, haupa Luis Iriondorekin, eta kriston ja, nit txikien nintzen da, onio karbonzuiarekin, zuk ja oleora, ja. Zuaz, bai, ez da, rastotxu nintzen ez da. Beti zara. Beti, alan edo nola, bai, hori Holanda. Bueno, Rosa, galderatxu bet, non topelik etxegu, sare sozialak badituzu, telefono zenbakia edo, zelan topelik jatzu, non topel jatzu, gure ikusleak zure margoetariko bat erosializateko, non topelik etxugu? Neuri deitu eskero, telefonotik, neuketxen da berra personiaz, da etxezti enkargu batzuk eta, holako gerrikeko zuhatzak eta enkargu etiztie, dize, zuhatzak entaz margotu, da saldutaz, da... Piloa saltzezu? Ez, horrek, bueno. Da on llego naz bigaiaron, Palacio de las Bezaras deko izena, Princesa Palazzo bat, da hoi da holako sala de esposizioana, da Caja Bankia. Bueno, ondo baderitzozu, ara, oizmendi@abildua ondabazka.comera zuen mezuak bidali eta Rosarekin kontaktuan jarri nahi baldin baduzu, hortxe izango gaituzue, bai? Berriz izango dizuet, oizmendi@ondabazka.com email horretara bidali. Aizue, Rosaren oleo bat ikusi nahi dut erosteko edo nire alabaren edo bilobaren retratua eiteko oleora edo, zure pintzeladak oleoskoak dira, ez da, edo akrilikoa? Bueno, kristelakin beba itxen dut, margoztu, eta oin dekotaz lau kuadrotxu, dekotaz txelan da hori... Itxeron, barkatu, hemen Pokemon bat pase da, Acaba de posar un Pokemon, segidu. Dekotaz hor zelan da txikipar. Txikirparken dekotaz lau kuadrotxu, Erakustaldi aitek. Bai, kristelak inen, igual kristela baso bat apurtu, eta etxenta zinkle olako lienzo baten, geroko lia imini, gainke bantxe, eta... Teknika berria, ezberdina. Polike dire. Mil esker, Rosa, musu handiet, Oin, Rosa, gauzetxu bete, txuletiatara biote, txuletiatara behirrot, ez nik buruz ez dakitxez, baina zure ustez bendeta sumaren abestia egokia izango litzateke norbait zorion duteko, badeko zu bilo bat zure bat edo seme alabarik edo nor zoriontzeko? Oin goan, ez. Baina, bueno, edo maite zaitu, seme alaba. Baina zure oso lagune dire. Da zure telefono emoten bastazu mesedez? Nahi dozu nien. Hori nahi dotuntxe. Perfecto. Gero itxeko berba, esan txuten apurtxu bete saltzi, edo dekotaz piloa, da dekotaz Londrokoa. Untxe, kamaraz kanpo gaudenean, untxe, engo dugu negozio zuzuketanik. Baina, lehen da bizi, Rosa, zure seme alabari edo, maite zaituzte, edo Gernikako biztaleko entzako, nahi duzun entzako? Bueno, nire alabi edalez oian zaldeki zeututen zuzuk. Da umebideko zela. Bera jentzako? Mikel Danaia, da bari izentzako. Bueno, besterik gabe, oiaren seme alabantzekoa, Mikel eta Naiarentzako, bendetaren suma abestiarekin usten zaituztet. Hoy se suma la rabia, la fuerza de miradas cruzadas. Hoy se suman las ganas, se suma la garra de ayer. Y se suma el que labra la tierra, de ese barrio al amanecer. Se suman gotas al caer. Y se suman mis gritos al alba, con el canto de una mujer. Suma el viento al revolver. Suma y suma y suma. Suma y suma y suma. Suma, suma, suma y suma.
se suma fuego sobre llama, suman los críos al crecer, suma tinta sobre papel. Suma y suma y suma, suma y suma y suma, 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 suma y suma, suma y suma y suma. Hoy se suma la rabia, la fuerza de miradas cruzadas. Hoy se suman las ganas, se suma la garra de ayer. Suma, suma y suma, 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 suma y suma, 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 suma y suma, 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 suma y suma, suma y suma y suma, suma y suma y suma, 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 suma y suma, suma y suma y suma. Suma y suma y suma, suma y suma y suma, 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 suma y suma, suma y suma y suma. Andra gizonak, zorionduko honor Oizmendi Telebista para felicitar a algún querido, alguna... No. Al querido. Eso ya no se lleva. ¿Cómo que no se lleva? ¿Qué va? Que sí, mujer. Estamos más en boca que... Mira, las malas lenguas, lo que digan nos da igual. Pero, benetan, euskaraz bakizu. Ba, jakingo ez da. Itzel. Orduen geure zauz, bitxu. Oizmendi Telebistan gauz, zuzenean. Eta, orduan, norbait zorionduteko, bitxu, abesti beteko gu prepartamen txuletatzu eta dana ekote, bai, bitxu ora, atxeka betaldia. Baina, momentuz, galderatzu bete bitxu neuk, zer uste duzu olentzerok ekarko atzu lehon gurtien? Egun gurtien zekarko ez den? Lazer gabona di, amedi bihaztetera? Ba, boltzaren bat edo pitxikerin bat. Bitxikeria? Bai. Bai, gustoko izango duzu? Bai. Baina... Horrek asko guztin jaztez. Ai, baina, eta alako baten, karboi ekartzen batzu ez ze paseleko litxe? Bienvenido. Pero que... Txapidiko terretako. Txapie, edo azukera askoa bada, ba, da listo. Oso. Bueno, non ukiko zuzuk ba, bilobaren bat, zenbalaban bat, zenarrari edo abesti bet eskaintzeko, bere zoriona direlako edo maite zaitu zenarra edo... Teipa, non ukiko zu? Ezak usta, nola, osasun edarantzat. Osasun edarantzako? Da, olantzeroko ekarten batze diru asko, ba, no sei envidiosa. Bueno, ba, oie, ba, ni pese. Venga. Bueno, ba... Zeuri bardin. Igual, zeure izena zein baina. Felicitas. Bakizu, datorren astelenean ikusko ara, Oizmendi Telebistan, vale? Orduan, felicitas pa todos, ara, HKB taldearen gazte eguna. Very well. Ez dakitxe ingles. Bueno, barkatu. Ez que lehen ondala gitxi ingles bat ikusi ote hemendik joan dala, de ingles ezen bierri zentzagu. Justo, ara nuen initzen dut, indizun motuen. Jau. Andri, jau. Gitxi bakora bera. Bueno, ba, hoxe, esan barik, besterik gabe, felicitasen partez guztiontzako zorionak HKP taldearekin gazte eguna. Muy bien. 18garrena gure gazte eguna, zorginak jarraitzen duegan zeruan, eta erratzaz dinduz guzti egingo ditu, gazte hona metzako loretan. Gure gazte eguna, zorgina jarraitzen duegan zeruan.
bakoa